Bekau, Elkar Fundazioa eta Euskal Kultura Erakundearen arteko elkarlan bada. Lehenostikan eranian eginean elgarrekin, Gazteluma bekakin, eta orain induguna da hori onditu eta batez ere eman bere ikusgarritasuna bai edizioan eta bai, bai merkatuan Euskal Herri osora. Egin beka nazional bat, emateko, iparaldeko idazleeri aukera izagunak izan izateko gure lurralde osoan. Bai, beraz, ezan dudan bezala Jose Marik iparaldeko idazleri zuzendua da, beran Euskal Herri guztirako egina da. Bi urtetarik eginen da ere sari hori, eta garantzitsua dena gaitia, 6.000 euroko sari bada, eta bebi urtetarik generoz kanbiatuko gira. Orain arte egin ginduen anitz adibidez eleberria edo novela, aurtengo deialdia komikiari zuzendua izanen da. Eta egan behar dena, aurkeztu nahi duenak bere lana beharko du egin, maiatzaren 30-a aintzin beharko du bere asmoaren berri eman.